Gurean izan dugun idazle odolbero, kritiko eta polemikoenetako bata Miguel Unamuno. Pentsalari sakona eta esentikorra ere izan zen, eta harreman gatazkatsua izan zuen euskararekin. Bere nortasun handiak lagunduta, Espainiar literaturan eta filosofian eragin nabaria izan zuen. Baina nor izan zen Miguel Unamuno? Bilbon jaio zen 1864ko irailaren 29an, Bergaratik Bizkaiko hiriburura etorritako familia gozogile batean. Etxean gaztelaniaz egiten bazuten ere, gaztea zeneko abertzaletasunak kanpoan euskara ikastera eraman zuen Unamuno. Urteak pasatu ahala, bere jarrera aldatu zuen ordea. Ezaguna da Bilboko Lore-jokoetan 1901 emandako hitzaldia. Euskara hizkuntza zaharkitua zela aldarrikatu zuen, eta ezingo zela aro berrietara egokitu. 1887an fede krisi sakona bizi izan zuen, neurosi kardiako batek areagotu zuena. Fedea izan nahi zuen, baina Raimundin semearen gaixotasun larriak ez zion laguntzen. Madrilen egin zituen filosofia eta letretako ikasketak, baina Salamankako unibertsitatea izan zen bere bizitzako garrantzitsuena. 19 urtez izan zen bertako errektore, monarkiaren aurka agertzeagatik kargua galdu zuen arte. Ondoren, Primo de Riveraren 1923ko estatu kolpearen ondorioz, Fuerteventuran erbesteratuta bizi izan zen. Bizileku izan zituen Paris eta Hendaia ere. Azken hori, 1930an utzi zuen Primo de Riverak dimititzearekin bat eta Salamankara bueltatu zen unibertsitateko errektore kargua berreskuratuta. Bertan, errepublikaren alde agertu zen publikoki. Unibertsitate hartan eman zuen bere hitzaldi gogoratuenetakoa. Hasiera batean, ez zuen errepublikaren kontrako altxamendu militarra gaitzetsi. Baina 1936ko arrazaren egunaren ospakizunean entzun zituenek, ez zioten beste aukerarik utzi. Hitza hartu, eta oraindik ezaguna den esaldi hau bota zuen. Kontuan izan, garaitzea ez dela konbentzitzea, konkistatzea ez da konbertitzea. Garai politiko goraberatsu horietan, existentzialismoaren korrontean kokatu daitezkeen ideia garatu zituen Unamunok. Bat, hezur haragizko gizakia. Unamunok ez zuen sinesten gai gizatiarrak baztertzen dituen filosofia batean. Hezur haragizko gizakiaz hausnartzea da filosofia existentzialistaren eginkizun nagusia. Eta gizakia ez du alde arrazionalak bakarrik definitzen. Izaki afektibo eta sentimentala da erabat. Ideiak sentimentuetatik datoz, eta ez alderantziz. Horregatik, Unamunoren ustez, gizakia arrazoiaren eta bihotzaren arteko barne borroka etengabean bizi den animalia kontraesankorra da. Borroka horretan, gizakiak oinarrizko bi instintu ditu. Kontserbazio sena da norbanako bakoitzak bizirauteko duen nahia. Betikotze sena berriz, espezie gisa irauteko nahia da. Hilkorra dela ohartzean, gizakia bere buruaz errukitzen da, eta ondoren baita gainerako ez ere. Erruki horretan ikusten du Unamunok maitasunaren oinarria. Haren ustez, emakumearen maitasuna ama maitasuna da. Horren adibidea bere bizitza pertsonalean aurkitu zuen. Behin, antsietate krisi betean zela, negarrez eta hiltzeko beldur, alboan zuen kontxa emazteak besarkatu zuen. Eta honela galdetu zion. Zer duzuen eseme? Esaldi hura gogoan hiltzatuta geratu zitzaion. 2. Ilezkortasun irrika. Betikotze zen horri jarraika, Unamunok ondorioztatu zuen gizakiak ilezkortasuna irrikatzen duela. Hau da, gure nian jarraitu nahi dugula hezur haragizko gizakiok. Ezerezarekiko sentitzen dugun izuak dakar nahi hori, eta horrek bultzatzen gaitu erlijioan sinestera. Horretarako behar du gizakiak jainkoa, ura delako ilezkortasuna bermatzen duen ilezkorra. Fedea ulertzeko era hori, Eliza Katolikoaren ortodoxiatik kanpo zegoelakoan, Unamunoren bizitzaren sentimentu tragikoaz liburua debekatu zuten 1936an. Liburu hartan aurkitzen da ideia horren gainean eraikitako formula morala. Unamunoren ustez, betikotasuna merezi izateko moduan jokatu behar dugu. Gure ingurukoek ordezka ezina garela ikustezaten eta horrela gure heriotzaren ideia bidegabea eta onartezina suerta dadin. 3. Bizitzaren sentimendu tragikoaz. Fedeak eta pentsamenduak osatzen dute bizitzaren sentimendu tragikoa. Bihotzak ilezkortasuna irrikatzera eramaten gaitu, baina arrazoi eszeptikoak zalantzan jartzen du gertatuko ote den. Gatazka horrek gizakia amildegiaren ondoa delakora darama.
Bertatik egiten zuen oihu Unamunok. Sinetsi nahi dut, baina ezin dut. Hortaz, Fedea sinetsi nahi izate gisa ulertzen zuela esan daiteke. Unamunoren ustez, zeinek izan behar du egia irizpide, arrazoiak ala bihotzak. William James filosofo estatubatuarraren ideietan oinarrituta, Unamunok esan zuen bizitzak izan behar duela egia irizpide, logikak baino gehiago. Bilbotarraren ustez, bizitzaren alde egiten duen oro egia da. Esaterako, egarri dagoen norbaitek ura edaten ari dela uste badu, eta uste horrek egarria baretzen badio, ur hori egiazkoa da. 4. Espainiaren problema. Unamuno 98ko belaunaldia deritzon korronte intelektual eta kultural Espainiarreko kide izan zen. Korronte hura osatzen zuten pentsalariek bereziki aztertu zuten Espainiaren problema. Alegia, Puerto Rico, Kuba eta Filipinetako kolonia galdu ondoren, herrialdeak bizi zuen krisialdia. Batzuek Espainia europartzeko momentua iritsi zela uste zuten. Hasiera batean Unamuno hietakoa zen. Baina 1887an bizitako Fede krisiaren ondorioz, espiritu berritzailearen alde egitetik individualtasuna eta subjektibotasuna aldarrikatzera igaro zen, zientziaren eta kulturaren inkisizio berriak nia eta tradizioa desagerraraz zitzakeelakoan. Ez zuen beharrezko ikusten Espainiak aurrerakuntza zientifiko-teknikoak asmatzeari ekitea. Horri egiten diote erreferentzia bere esaldi ezagunenetako bik. Espainia mindut, eta asma dezatela haiek. Unamunok barne historia kontzeptua asmatu zuen, herri bateko betiereko tradizioa, benetako tradizio sakona izendatzeko. Historia kontzeptutik desberdintzen da. Historiak egunkarietan agertzen diren gertakari ez diardu, eta barne historia aldiz ikusten ez diren milioika gizakiren bizitzez osatzen da. Historia olatuak balira, barne historia itsaso sakona litzateke. Ideia horrekin lotzen zuen kixotismoa. Haren ustez, arima gaztelarra hoberen islatzen zuen filosofia bizia eta praktikoa. Jende arruntak bezala pentsatzeari uko egiten dion heroia ikusten du on Kixote pertsonaia satirikoarengan. Unamunoren filosofiak gizakiaren arazo hurbilei erreparatzen die, eta inspirazio iturri sakona izan da hurrengo belaunaldietako pentsalari askorentzat. Gaur egungo filosofian hain presente dugun transhumanismoaren kontzeptuak aktualitatera dakar nolabait Unamunok proposatutako hilezkortasuna. Transhumanismoak teknologia eta zientziaren bidez gizakia heriotza gainditzeko gai izan ote daitekeen aztertzen du. Horrek Unamunoren Fedearen kontra egiten du ala hori litzatekearen nahiaren hurrengo urrats logikoa. Eta euskarari dagokionez, esan daiteke nolabait, haren hitz eskandalagarriek eragindako erreakzioek hizkuntza eta haren erabilera indartzeko lana bultzatu zutela. Zer pentsatuko ote luke gaur egun sarean berari buruzko bideo bat euskaraz dagoela ikusiko balu?